Bueno, gu hiri handi batean urte asko zegon gara bizitzen, 15 urte hain zehatz mehatz esateko, eta bueno, bizitza aldaketa honen erdigunean bazegon alako behar bat, ez, leku desberdinak ezagutzeko, leku txikietara joan, soinu, denbora, aldaketa handi bat eginez, ez? Orduan, herri txikietan bizitza kalitatea asko hobea da, hirietan baino. Herriak badute, ez dakit, bere, bakoitzak badu bere xarma eta bere istorioak, eta herrietako biztanleak ere desberdinak dira, ez? Ez dakit, herritarren artean erlazionatzeko modua ere ikusten dugu desberdina dela, eta guretzako kanpotik gatozela oso oso aberasgarria da guzti hori ikusi eta bizitzea. Azkenean gure helburua da herri txikitan bizi diren biztanle horiei nolabaiteko errekonozimendu bat ematea bezala, ez? Azkenean Alkizak 300 asko biztanle baditu, biztanle horietako bakoitza da Alkizako parte, eta bat falta bada zerbait aldatzen da, ez? Horregatik alden neurrian behintzat gustatuko litzaiguke guztiei egitea erretratua, eta guzti hori herrian gelditzea herriaren ondare bezala, zuentzako hemendikan ezakit 20, 50 urtetara ikusteko nortzuk ziren eta nolakoak ziren alkizarrak, ez?